Sistema kapitalistaren sortzaileren bat badago, berau Adam Smith da dudari gabe. Mila zazpieun eta irurogeita amaseian idatzi zuen nazioen aberastasunaren arrazoien eta izaeraren gaineko ikerketa lanean, irabazi pertsonala bilatuz, norberaren xedeak betetzea eta gizarteari laguntzea aldi berean posible zela frogatzen ahalegin zen. Smith ordenu naturalaren aldekoa zen. Estatuaren eskuartzeak etziola mesederik egiten ekonomiari zioen. Hala ere, fisiokratek ez bezala, industria ere aberastasun iturri izan zitekeela pentsatzen zuen. Ekoizpena espezializatuz eta nazioarteko merkataritza garatuz, gizartea aberasteko eta pertsonen ongizatea unditzeko bideak irekiko zirela aldarrikatu zuen. Jarraian, lehen kapitalismoaren lau ezaugarri gure ustez nagusienak direnak aipatuko ditugu. Ekoizpenean erabiltzen diren bitartekoak lurra eta kapitala jabego pribatuak dira. Kapitalak, eraikuntzak, makinak, kontsumora bideratzen diren ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko erabiltzen diren lanabesak hartzen ditu barruan. Merkatuan, erosle eta saltzaileen artean izaten diren hartu emanen bidez, antolatzen eta koordinatzen da jarduera ekonomikoa. Bai lurraren eta kapitalaren jabeek, bai langileek, eskubide osoa daukate euren ongizatea zarduratzeko. Hori dela eta, bai batzuek, bai besteek, euren diruei eta bitartekoei ahalik eta etekinik handiena atera nahi izango diete. Kontsumitzaile diren aldetik, Subirana dira dirua nahi bezala erabiltzeko. Horren ondorioz, sistema kapitalistan ekoizleak bere baliabideak kontsumitzaileen eskariari erantzuteko erabiliko ditu. Sistema kapitalistan sektore publikoak ez du apenas kontrolatzen sektore pribatua. Kapitalismoaren teoriaren arabera, merkatuan sortzen den lehiak berak kontrolatzen du jarduera ekonomikoa. Gobernuaren parte hartzea, defentsara, jabego pribatua babestera eta kontratuak betetzen direla bermatzera mugatu behar da. mila bederatzieun eta hogeita margarren urtean, demokrazia industrializatuek nozitu zuten depresioa undia izeneko krisi larriaren ondoren, gobernu demokratikoek ekonomian esku hartzea erabaki zuten, kapitalismoak sortzen zituen desoreka eta injustiziei aurre egiteko. Kaos honen guztiaren erdian, John Maynard Keynes, ekonomilariak, kapitalismoaren doktrina irauliko zuen teoria plazaratu zuen. Keinesek, politika fiskalak ematen dituen aukerak sistematikoki erabiliz, merkatu libreari sortzen zaizkion gora berak zuzen daitezkeela erakutsi zuen. Horretarako, estatuak aurrezki eta inbertsioez baliatu baino ez zuela egin behar esaten zuen. Jarraian eta modu laburrean, merkatu libreari sortzen zaizkion gora berak zuzentzeko, kapitalismo berriaren aburuz egin beharko lirateken gauzak. Merkatuaren mekanismoetan, estatuaren eskuartzeak gero eta handiagoa izan beharko luke. Estatuak enpresa biltzeko eta monopolioak eratzeko joera onartu egin beharko luke. Estatuak, langileen eta enpresaburuen sindikatuak onartu eta babestu egin beharko lituzke, eta behar denean bitartekari bilakatu. Enpresaren zuzendaritza eta kapitalaren jabea bere izi egin beharko lirateke, eta enpresen zuzendaritza monopolizatzeko teknokrate izeneko profesionalak prestatu. Funtzeskoenean, merkatu librearen ekonomiari eutxi beharko litzaioke, naiz eta jabegoaren eskubidea erregulaturik eta mugaturik egon, eta estatuak laneko harremanetan parte hartu. Orain arte deskribatu dugun kapitalismoari gehitzen badiogu, estatuari bai soldaten aldetik, bai gizarte prestazioen aldetik, gutxieneko ongizaten maila bermatzeko egiten zaizkion eskariak, Ongi estatua deitzen dena izango dugu. Hau da gaurkoz sistema kapitalistaren garapenaren perfekzio punturik gorena. sistema kapitalistek gaur daño garatu duten antolaketari eusteaz, araudi juridiko komplexu bat arduratzen da. Ikus dezagun. Ekoizpen unitateak oroar enpresak dira. Enpresa hauek pribatuak zein publikoak izan daitezke. Enpresa pribatuen jabeak partikularrak izaten dira eta publikoenak estatua. kontsumo unitatea oroar familia izaten da. Enpresek, hainbat fasetan, mekanismo mailakatu konplexuen bitartez ekoizten dituzte, gero merkatura eramango dituzten ekaiak. Merkatuan, saltzaile eta erosle guztiek daukate bere lekua. Antxe biltzen dira, ekaiak ekoizten aritu direnak eta enpresa buruak. Merkatuan enpresa buruek euren ekaiei prezioa jarri ondoren saldu egiten dizkiete kontsumitzaileei. Enpresa buruak salmentaren bitartez jasotzen duen kantitateari ekaiaren kostua kendu behar dio. Ekaiaren kostuaren barruan sartzen dira estatuari ordaindu behar zaizkion zergak ere. Prezioari kostuak kendu ondoren jakingo du enpresa buruak irabazia. Irabaziak izatea da hain zuzen ere enpresa buruaren xedea. Ekoizpena martxan jartzeko izan duen aitzakia alegia. Prozesu hau itxi eta gero, enpresa buruak aukera berriak aztertzen ditu eta ekoizteari ekiten dio berriro. aukera berriak aztertuz, etorkizunean eskaria zenbatekoa izango den jakingo du. Eskariak behera egingo duela ikusten badu, ekoizpena murriztu beharko du. Ekoizpena murrizten bada, langile batzuk kaleratuko ditu. Kalean gelditu diren langileek berriro lan merkatura joko dute euren lan indarra eskaintzera lan merkatuan, ekaien merkatuan bezala, eskaria eta eskaintza biltzen dira. Lan indarraren eskaintza langileen aldetik eta lan indarraren eskaria enpresa buruen aldetik. Ekaien merkatuko ondasunei prezioa ezartzen zaie, lan merkatuko langilei soldata. Industrian diarduen enpresa buruak merkataritzaz baliatzen da lehen gaiak eskuratzeko eta ekaiak saltzeko. Merkataritzan diharduen enpresa buruak berriz industriari eskaintzen dizkio lanerako behar dituen ekaiak. Biek industrian zein merkataritzan dihardutenek bankuetara edo beste entitate finantzarietara jo behar dute maileguak, kredituak eta horrelakoak lortzeko. Bankuek ezartzen dituzten interestasek mugatzen dute enpresa buruen ekimena. Izan ere, diruaren merkatuak ezarritako interes tasa, enpresa buruak aurre ikusitako irabaziak baino handiagoa bada, ez du inbertituko. Bankuan bertan sartuko du dirua. Estatuak sistema fiskalaren bidez, zirkulazioan dabilen diruaren zati bat ateratzen du. Gero, ondasun eta zerbitzu publikoen bitartez, berriro zirkulazioan jartzeko. Estatuak enpresa buruei eta langilei zergen bitartez kentzen dien diruarekin, jarduera ekonomikoaren beste alderdi batzuk erregula ditzake. Esaterako, inbertsio publikoa handiak egin ditzake, krisiak gainditzeko edo langabezi tasa murrizteko. Deskontu tasaren bitartez, diru merkatuan eragin dezake, bankuek tasa hori hartzen baitute kontuan euren interes tasak erabakitzerakoan. muga zergen bitartez ordainketen balantza erregula dezake. Inbertsio batzuen aurrean hartzen duen jarreraren eta ezartzen dituen baldintza juridikoen arabera, estatuak kanpoko inbertitzaileak erakarri ala usatu egin ditzake. hitz esan da. Estatuak lurraldearen jarduera ekonomikoan eskuartzeko aukera emango dion politika ekonomikoa egin dezake. Estatuaren eskuartze hau kapitalismoen eskema idealetik oso urrun dago, baina monopolio handiak eratu zirenean estatuak eskuartu behar izan zuen egoera konpontzeko. Geroztik eskuartzeura jarduera ekonomiko guztira edatu da. Gaur egungo ekonomia kapitalista gehienak neurria handi batean estatuek antolatutakoak dira.